Kaixo egun on. Atzokoan, WhatsAppeko 5 talde desberdinetatik heldu zitzaidan bideo berdina, eta ederto egin nuen barre. Andreu Buenafuente eta Berto Romero euskaran egituraz hitz egiten ari direna. Gaurkoan, Andreu eta Bertorekin batera, euskaraz galderak nola egituratu daitezkeen ikasiko dugu. Bagoaz. Madalen, igual. Madalen. ¿Madalen es un nombre vasco? Sí. ¿Alguien lo sabe? Sí, ¿hay algún vasco aquí? ¿Aquí qué va a Es haber? que no quiero ofender, que a lo mejor ofendo sin querer y mañana tengo un scratch en casa. ¿Hay algún vasco en Cataluña? ¿Madalen es un nombre vasco? Yo creo que sí, ¿eh? Espera, ¿Madalen es un nombre vasco? ¿Es un nombre vasco, Madalen? Que lo has preguntado en euskera, ¿no? Es Sí. vasco el nombre, Madalen. ¿Sabes que desordenan todas las...? Sí. Es vasco el nombre, el Madalen. Madalen es, Sí. Madalen es Sí. vasco nombre. Oye, oye. Es vasco nombre, Madalen, coño. Sí. Oye, si vienes... Oye, es vasco nombre, Madalen, te digo yo, pregunto. Coño, ¿eh? Ah, si vienes, Ya por las si vienes al final a comer, dime. Claro. Madalen es un nombre vasco. Esaldi hori zuzenean literalki euskaratuko bagenu, horrela izango litzateke. Madalen da bat izen euskalduna? Ia-ia ondo legoke, baina esan behar diegu horrela ez dela zuzena. Aukera desberdinak ditugu galdera hori egiteko. Beraz, aukera horiek aurkeztuko dizkiegu hurrengoan zuzenago hitz egiteko. Madalen euskal izena da? En castellano sería literalmente Madalen vasco nombre es. Edo beste aukera hau dugu. Euskal izena da Madalen? Vasco nombre es Madalen? Edo hirugarren hau. Madalen izen euskalduna da? Madalen nombre vasco es? Andreu, Berto, hurrengoan Madalen, ea izen euskalduna den jakin nahi baduzue, badakizue nola galdetu dezakezuen. Bide batez, bai, Madalen euskal izena da. Madeleine frantsesez eta Magdalena gazteleraz. Eta bikote, gogoratu, euskara katalana eta gaztelera baino zaharragoa dela, eta deabruak gehiago dakiela zahar izateagatik, deabrua izateagatik baino. Ondo izan eta agur!